Eusko Jaurlaritzak duela 20 urte baino gehiagorik sustatzen du jasangarritasunerako hezkuntza. Euskadin etorkizun jasangarriagoa izateko tresna eta erreminta moduan. Estrategia hainbat alderdik osatzen dute, besteak beste klima aldaketak, konsumo jasangarriak, hondamendien prebentzioak eta gizarte integrazioak. 2020ko ingurunen esparru programa gizarte kontzientziak eta hezkuntzak gure ingurua zaintzeko eta horren balioa nabarmentzeko zuten garrantzia adierazten zuen. Horregatik herritarrak irekia atariaren bidez 2030erako EAEko jasangarritasunerako hezkuntzako estrategia prestatzeko prozesuan parte hartzera gonbida nahi ditugu. Helburua jasangarritasunarekin zerikusia duten administrazio guztiek hausnartzea eta eztabaidatzea eta gizarte erakundeen eta taldeen ekarpenak lortzea da. Partaidetza prozesuan bidalitako ohar eta iritzi guztiak jasoko dira, egokitzat jotzen bada azken testuan txertatzeko helburuarekin.